Kaixo, Carlos Gorria naiz, matematikako ordezkaria, eta, pixkat hitz egingo dizuet, 5 minutan zein dan nire bibide akademikoa zein ikerkuntzakoa zein izan dan. Ni batxillergora arte Tolosan ikasi nuen, da gero gradua ikastera Euskal Herriko Unibertsitatea joan nintzen, Leioara. Han zientzia fakultatea dago, eta gradu gehienak, biologia, fisika, matematika, geologia, kimika han daude. Horregatik joan nintzen, da 5 urtetan, garai hartan graduak 5 urtekoak ziren, masterrak ziren ofizialak, gaur egun pixkat ibilbide aldatu da, 4 urteko gradua dira, eta gero urtebeteko edo urte terdiko masterrak, edo 2 urteko masterrak, eta gero doktorautza. Garai hartan 5 urteko gradua ziren, eta bukatu ostean edo lanea, edo jende asko sartzen zen hezkuntzan, bigarren hezkuntzan eta matematikako irakasle moduan, nire beranaldiko, ez dakit, 170, hortan diarduen. Da geho, nahi izan ezkero, baita doktorautza. Nik adibidez, hasieran nunkan oso garbi, zeingo nuken, ea ez dakit, programatzaile zientifiko bezala lan egin edo doktorautza, eta animatu ninduten egitea doktorautza. Egin nuen 5 urtetan, eta pixkat sasoi batzu pasatzen nuen Bilbon bertan, eta beste sasoi batzu Danimarkan. Danimarkan guztira 2 urte pasan ditun. Hoi, nahi matematikaria izan, han fenomeno superkonduktoretan, uinak nola garraiatzen ziren, hor sartzen ziren ekuazioa, pixka bat analisia aztertzen genuen. Eta erakutsi ziaten ez daiek ziren ingenieriak, baino matematikako ereduak ikertzen zuten, erakutsi ziaten pixka bat beste lan egiteko beste modu bat. Horregatik, ni uste interesgarria da, ez daki zein momentuan, baina interesgarria da beste toki baten edo beste giro batean lan egitea baita ikusteko beste taldek nola egiten duten lan. Hoi nahi aportazioa handia egin zian. Gaur egun, nire pixka bat lana 4 adarretan banatzen da, alde bat eskolak ematea, nik ematen dute urte erdiko 2 ikasgai nire zentruan, eta baita masterreko ikasgai bat, eta beste adar izango litzateke divulgazioa, gaur bezalako jardunaldietan, eta esaten digutenea, gari batean, galdera tipikoa zen, matematikari bat, irakasleaz aparte, zertarako balio zuen. Da gaur egun, telebistaren eta dokumental asko eta programa askotan ikusi dola eredu asko daudela, toki askotan, eta guen zingo dizuet, pare bat adibide jarriko izkizuet, horregatik hor esplikatzen ditugu baita divulgazio jardunalditan, eta baita ikerkuntzan, egiten du lan egiten, baita, eta baita pixka bat ereduak edo enpresekiko harremanetan. Masterrean adibidez, badaude ikasle asko, praktikak egin nahi duela, erabilgarriak sentitu nahi dutela, bere burua, eta horregatik, akordio hitzarmen batzu dauzkegu enpresa batzukin. Eta batzutan duela 10 urte, zaila zen irudikatzea zenbat esparrutan matematikak hartzen zuen parte, pixka eta hori da nire ibilbidea, armatzen badut, divulgazioa, industria erakuskate, pixkate hitz egin dizuedana. Jarriko izuet adibide bat. Matematika batzutan esaten da, matematika beti pixka relazionatzen dugu problemekin. Problemekin ez dugu, hori da pixka pejoratiboa. Ez dugu problemekin relazionatu behar. Erlazionatu behar dugu soluzioekin. Problemak kanpon daude. Eta horregatik ereduak egin behar dira, eta eredu batzu badaude, adibidez, biologian, adibidez, kutsadura batzuen propagazioan, edo populazio batzuen, animali populazio batzuen bilakaeran edo, hor daude eredu matematikoak eta ekuazioa daude. Eta horrekin egiten duguna da 2 gauz. Alde batetik sailkatu, ea gertatuko zaiguna onerako edo txarrako izango dan, eta pixka bat posizioa, erabakiak hartu, edo aurre esana bat egin. Adibidez, garapena dauka, eta baldin bauzkegu ezakizen bat animali baso batean, adibidez, harrapakerik ez baldin badaude, igual ugatuko dira gehiegi. Horregatik, beste espezie bat sartu behar dugu, pixka kontrolatzeko. Horregatik, hor daude ereduak, eta ekuazioak. Ekuazio diferentzialak, ekuazio algebraikoak, eta matematikak ematen ditu tresnak ematen ditu, baliabideak hori ebazteko, eta pixkat erabakiak hartu alizateko. Ekonomian ere, eredu fisikoak, adibidez eredu fisikoak,
klimatologia aurre ikusteko, edo isurien mugimendua, edo gauza askotan. Adibidez, asko esaten digute, eta gaur egun asko esaten da, matematikaria behar diela datu analizatzeko eta egia da. Big data entzuten dugunean, egunero entzuten dugu, hortze datua daude interneten, datua daude enpresetan, datua daude osasun arloan, datu asko daude. Duela hori urte, baina askoz gehiago. Eta ordenagailu baita askoz potenteagoak. Orduan, datu horiek kudeatzeko eta datu horien pixka bat informazio bateatzeko, jentea pesatzen du, informatikako tresnak. Azpitik dagoena da estadistika matematikoa da. Horregatik jakin behar zergatik teknika bat aplikatu edo bestea. Orduan, esaten digute, matematika, orduan, abstraktua da, pixkat abstraktua da. Eta zergatik daukazu zaletasuna matematikarianen alde. Nire adibidez, esajarriko izuet zein den aldea. Fizikan matematika asko dago, ingenieritzan matematika asko dago. Baina hor, arlo horretan, badago baita fenomenologia bat. Adibidez, nire anaia fizikaria da, eta berari gustatzen zaion fenomeno ikustea laborategi batean. Orduan, esperimentala zen, eta bere ibilbidea, bere bidea zen fizika egitea. Beste batena igual izaten da, informatikari batek matematika asko aplikatu behar du, baina gustatzen zaio gauzatzea programa baten eta hori ikustea etekineak. Matematikari gustatzen zaiguna da erronka. Eta hori da, baita, zu daukezu hor problema bat eta pesatzen duzu. Problemak ez nau gaindituko, nik gaindituko dut. Eta bilatuko dut zein dan formulaziona, eta saiok egingo ditut, eta ebatziko dut, eta hor dago soluzioa. Eta hori, postazuna handia emate dizu. Eta orduan daukena, hori da pixka bat aldea beste zientzia batzukin. Zientzia gehienetan lenguaia da matematikako lenguaia, baina gu matematikariok egiten duguna da pixka bat hor landu, eta ikustea eredu horiek, eta batzutan baita ikustea, hori esperimentazio hori ikusten du batzuetan, kolaborazio batzuetan, epesa batzuekin. Eta bauzkegu adibide desente, azkeneko 10 urtetan igual 13 kolaborazio inditut enpresekin, batzuk optimizazioan, datu mehatzaritzan, ekuazioetan, eta ikusten dugunean, pixkat enpresak lehen bizian zuen asmatzen optimizatzeko bere produkzioa eta ikusten dute nun dagoen pixkat oztopoa, eta matematikak laguntzen duela. Eta hori da pixka bat, azkeneko esaldia izango dizuetana, gaur egun dola matematika prensa hobeagoa dauka duela urte batzu baino, batzutan hauetako jardunaldietan jendeak galdetzen dit. ¿Este es buen momento para estudiar matemáticas? Bueno, es buen momento para el que le gusta y mal momento para el que no le gusta, como la física, como la filosofía, como la veterinaria. Al que le gustan las matemáticas, siempre es buen momento. Orduan, pensatu behar duzuena da, gaur oso aukera hona daukezue, arlo guztitako jendea gaude, galdetzeko zuen zalantzak eta oso aukera hona daukezue. Eta nire garaian ez zegoen haulako jardunaldik. Eta pixkat ikusteko, gertutik, ni pensatzen dut hau fizikaz edo ingenieria edo, ze kontzatzen diazu? Galdetu ezazue. Gaur oso aukera hona daukezuelako. Eskerrik asko.